Bilduk deitutako mobilizazio honetan parte hartzen ari gara. Hain zuzen ere, Katalunian, Espainiako gobernuak sortarazi duen salbuespen egoera benetan larria salatzeko. Ikusten ari gara, nola egunez egun errepresio bide zoro bat egin dion Espainiako estatuak. Ikusten ari gara nola mehatxuak, miaketak, atxiloketak egunez egun are larriagoak diren, eta horregatik insistitu nahi dugu mobilizatzeko beharraz. Katalunian egiten ari diren bezala, Euskal Herri osoan, Nafarroan, ere mobilizatzeko beharra ikusten da jendartearen artean. Garbi dago, Estatuak abiatu duen bide represibo horren gainetik, herri baten borondate bat ezin dutela atzera bota. Gure mobilizazioak oso argiak dira helburuetan. Azken batean, Espainiar gobernuaren jarrera antidemokratikoa salatzea dugu helburu, eta bestetik demokrazia eta burujabetza aldarrikatzea. Urnak jartzea delitu baldin bada, jendarteari hitza ematea delitu baldin bada, guk gaur esaten ari gara, eta hona etorri gara hori esateko, urriaren batean Kataluniak deitu duen erreferenduma zilegi dela, guk zilegitasun oso ematen diogula, prozesuari, eta gaur ere urna bat daukagu, botu kutxa bat daukagu, eta gero gure botuak bertan sartuko ditugu. Bueno, Catalunya!